Bueno, arratsaldeon, hemen kanoatan bueltaska bat ematen ari nintzela hemen ibaian, eta beti egiten dugun bezala, ba, ibaia garbitzera garbitu egin dugu pixka bat, eta hau da gaur aurkitu duten, o jaso duten, joia. Mikrondas bat, ordenadore baten karkasa, telebista bat, aulki bat, komun bat, eta hau, oraindik nola uretatik atera, ez da egiten gauza bat. Aterakoet, lasai, aterakoet. Bueno, eta bonbona butano hau nire kanoa ontara ezin dudan esartu, bor preparatuta utzi dut beste bilar edo betzi ateratzeko. Bai? Eharra katxarrua, eh? Eharra. Gu jarraituko dugu, ibaiean jendeari pasioak eta eskaintzen, da ibai erakuste, baina hau ere irakutsi behar da, ibaiaren alde itxusi hau. Eta alde itxausi hau, gu jaso ingo dugu. Orduan, bueno, ziru nahi larun bat ratxalen ingo dugula garbiketa bat, ja jendea animatuko dut, nahi badu ibaia garbitzera torri, gu jarriko itxugu kanoak, gu jarriko itxugu arraunak, eta bueno, zaindu dezagun gurea den hau ere. Oh.